zer nolako herria nahi dugun erabakitzeko borondatea daukan herri herritar bakar batek ere ezin du etxean geratu. Denok mugitu behar dugu. Burujabetzarako boto bakar bat bera ere ezin da etxean geratu. Igandean burujabetza irabazteragoaz. Igandean erabakia irabazteragoaz. Igandean Euskal Herria eta Euskal Gizartea irabazteragoaz. Igandean Euskal Herria Bildu irabazteragoaz. Asko garelako eta gehiago izango garelako. Goazen baindarrak biltzera. Bildu, Bildu eta Bildu!